Lehen sektorean jarriko dugu arreta segidan, gero eta gehiago dira nekazaritza eta abeltzaintza mundutik egiten ari diren protesta ekitaldiak salatzen dute itota daudela. Eta eskatzen dute prezio duinak ipintzea batetik eta baita nekazaritza ereduaren gaineko gogoeta serioa egitea ere. Gai hauei guztiei buruz hitz egiteko gurekin dugu Ene Sindikatuko Gipuzkoako arduradun Garikoitz Nazabal Etxabe. Kaixo Garikoitz. Txalden. Tira, momentuotan puri-purian dagoen gaia makroetxaldeen auzia da. Ez dakite zein den honi buruz Ene Sindikatuaren iritzia, garrantzitsua ote den gaia zuentzako lehen lerroan egotea. Bai, lehen lerroan enbarko luke, egoteko formakin nahiko kritikoa izango nintzen ezati hainoiko dana herri hontan eta Estado Espainolen behintzat zirko mediatiko bat sortu da gai garrantzitsu bat tarteko eta orduan gaiek behar bezala ez lantzeko arrisku egitzen du olako fenomenok ematen dienen, ez? Oen pixkat oztu goen duken, pixkat debatea ez da nola esan, baina Nobiarkaseko 20.000 beiko granja horren kontukin lehen saiatu ginen, zarata mordo bat ateatzen, jendarteratzen, olako proiektuk atzeti dauken guztie, eta oen, beste zirkunstantzi batzukatik gertatu da, baina ni uste bistakoa dela mundu mailan tendentzi bat egon daitekela hortakoa eta estadu mailan ikusten da. Baserri, hemen darenak baserri oso txikik gea, nik beti etxegarate kruzatzeko, Goierritarren ez handi muitzen gea, baina adibideo jarri izan dut ez, batipat Kantauri xuriko zeatan lurretan lan egiten duen baserritarrak, azkenen hemen batzuk ertainek esaten bero oso txikik gea danak, baina olako proiektu batzuk egon badarela eta instalatzeko arrisku ere badaukala, ez? Eta hoik aurretik ematen du gainetiko ekoizpen guzti, ez? Eta lehen kinka larri baten daun sektore bat gea orokorren, bai Euskal Herrin eta hemendik kanpoa ere daren arazo guztik tarteko ekoizpen kostuk diela eta abar, orduan olako proiektu dianan jartzen gaituela, ez? Esan detena, kezkatzen hauna da, gaien lantzen, tratatzen den bezala, ze landu gutxi egiten da, zirko bat bihurtzen dalako, azkenen, benetan ez dela zentratuko gauza, zentratu behar den lekun, ez? Alakorik, alako makroetxalderik badago Euskal Herrian, edo gurean gehiago dira tamaina txikiko esplotazioak? Orokorren, oso txikik zinekin konparatzen hasten baldin bagea. Referentzitako hemen jartzen da beti Kaparrosoko behi aztege da, 7.000 eta piko behiko ikuilu bat eta zegizketan, eta Nobiarkaseko Soriako ikuilu horren proiektun supuestamente promotoreak behaiek die. Adibide bakartzat jotzen da, eta adibide esanguretsu xamarra insostenibilidad eta zizketan nahi baldin bageaz. Okeraz baldin banau, Kaparroson bertan, ikuilu hortan, Naparro guztin daren adine esne behi ikuilu hortan bertan dare ez, alegia Naparroko poblazioan erdie. Horre suposatzen duena da, esplotazio eredu bat, baserri bat izan partez, batipat funtzionatzen modu oso diferentea alako. Ez da baserritarrez osatutako zebat, ez da kooperatiba bat kasu hortako, ez da azken baten langileen gehiengo egueltzate 80 pertsona empleatzen dituela esaten baldin badue soldatapeko eta zegizketan eta orokorren alamuzko goratan egoten dienak, ez? Azken baten die, esne enpresa batzuk eta ez baserri batzuk. Eta gutzako gehien azpimarratzen den aspektu da sektoren eta lurralde antolaketan, lurralde eredun daukan inpaktua zeti aurretik amaten ditu bestelako baserri mordo bat. Eta pentsa, Naparron nahiko baldin bada Kaparroso bat, gano doblekin jartzea Naparro guztiko, esnebi ikuilu guztik paretik kentzeko, pentsa herriz herri horrek egiten duen utxunea, akatsa eta geho hitzeiten dugu dela Espainia bazia da, ez? Nola bat esateko, hauekin berdin. Tira, hauxe da momentuotan puri-purian dagoen gaia Garikoitz, baina zuek bestelako eskariak ere badituzue, eta injustu ere horiek direla eta protestak egiten ari zarete azken asteetan, lurraldez da. Gipuzkoako nekazari eta abeltzainak esaterako, abenduaren 30ean elkartu zineten, Oiartzunen, pixka bat ez zuen egoeraren berri emateko, Nafarrak eta Arabarrak aurreko egunetan elkartu ziren, eta Bizkaitarrek hilaren 21ean egingo dute euren protesta
protesta ekitaldia. Eskaeretako bat da elikagai katearen legea berehala aplikatzeko. Zer jasotzen du Garikoitz lege horrek eta zer suposatuko luke hori aplikatzeak? Bueno, berezin beharko lukena da joku araue pixkat arautzen lagundu. Egun kezka da benetan iritsiko dan helburu bezala espektatibak esango nuke betetzea. Nolabait produktu ezberdinekin, esplikatzen asmatzen duten, katea antolatzen da libre merkado deitzen zaion eredu baten bueltan. Benetan libreti ezer gutxi daukena. Zati, azken baten ez da negoziazio aske bat. Beti sektorea bigarren mailako edo bai industria eta distribuzioan aurren menpeko izan den sektore bat izan da, eta segun ze produktotan esnea kasu oso galkorra dan kontu batekin, azkenen arek tanken 200-300 aguantatu dizke hortik aurrea ezin egezu negoziazio horren barrun, esaten da bezala tonto jarri eta eutxi ez. Legorre bermatu beharko lukena da, benta perdia esaten zaion adibidez legez kanpoko izatea. Eozin, guk askotan esan izan du denik, ez daula gure produktu esaltzen, gure produktu eosi jendiuela, sektore bezala, orokorren esan nahi dut, eta hor gabezia handi bat dauku. Eta orduan, eosten zaiun hortan, salmenta prezioak ezin legeak esaten duen arabera, ekoizpen kostuen azpetik ezingo da saldu, beraz ezingo digute teorean eosi ekoizpen kostuen azpitik. Dauketen kezka da, olako gauzak ez deitzen estanteri baten geldituta edo portafolioz bateko lege proposamen zoragarri bat izan behar ditula dotazio askotan ekonomiko eta humanoak, azken baten segimentu inbartzaielako gauzai. Inspekzioak inbar die, jarraipen bat inbartzaile, eta baldin badau ez betetze edo arau usten bat eman. Ez dakit, esneen kasue oso kurioso da, zati oso denbora gutxi da, ni buru zizaten, baina 3 urte. Kartel de la leche deitu zitzaion, nolabait salaketa bat egon zen eta gaina juzgaduk sententzia bat eman zutena, industria ezberdinek alkar hartu zuela preziok estankatuta eukitzeko eta kriston multa katxarroa sartu zien, estaduak kobratu zona. Baina 10-11 urteko periodo baten, baserritarra nolabait prezio ridikulo batzuk kobratzen ez zela industriak alkar hartu zuelako, ez? Kontu da, pasatu die urte horiek, baina praktikoi jarraitu induela. Orduan zer, hemendik 6 urte, 7 urte berriz eta bar daulako beste sententzia bat ez dauke zentzuik. Eta azkenen industria eta distribuzioan pixue baliokaten eta negoziazio hortan ez da konparablea ekoizle sektorek daukenakin. Beharko luke lege bat, horri da nahi pixkate aurreik jahuteko zati. Kostatu da barbaridade bat, ata duenare, onartu duena bea onartzeare, egon dien presio brutalak izan dielako. Esnea aipatu duzu eta injustu ere esnearen sektorean, ez da, jarri duzu arreta berezia, diozue lan egin eta galerak egiten dituzuela. Eta horren adibide garbia izango genuke, esate baterako esnearen kasuan, ez da. Zuek emandako datuen arabera, litroko kostua 0,40-0,22 euroren bueltan legoke, eta aldiz, abeltzainek litroko jasotzen duzuena 0,25-0,17. Sektorea arriskuan dago? Alaxe da, galdera erantzun da dago, ez? Azkenen, bereziki sektore da, azpi sektore bada, esne behiekin ditzen dugu, behi esnea ateatzen nahi dienana, ez dugu oso ondo ulertzen zeatik, distribuzio kateai behiei esan izan du dio, obsesio puntu bat daola, azkenen produktua banalizatzeko alde batetik, prezio, esaten da bezala banalizatu da, bere euki beharko lukeen balorez azpitik zehatzea, abastoko zabat baliz bezala, enkambio, gure ustez, lehen beharrezko zea bat, primera necesidad ditzen den produktu bat, ez baina sartu di urtean den burruka batea prezio botatzea. Eta azkenen, ulertu da, linealetan 55 zentimoko preziotan egon dela. Osea, aspaldi baten, ez? Lazgautxek kantatu omen zon bertso bat, udik etziola nahastuko zeai tankei, esne gehiago ateatzeko ude beha gehiago ordaindu behartzolako, ez? Orduan ez ezkola numero bat atzen eta gutxera bera bagoitza refleksio inda izala. 55 zentimon daun linealeko prezio baten 60 zentimokin azken baten kate guztia uzten do balio gabe. Euskalo zenbat milioi referentzia dauzken distribuzio batek beste nun baiten irabaziko do, baina esneakin lanen nahi dan baserritarrak esnea dauke. Eta ja urtebete bada, alege urtebete daipatzen dugu asko, urte ja 13-14 hilabete, zerealekin daun espekulazioa eta arteko kostuk disparatu indie, disparatu die denontzako. Zereala erabili behar duen, animalikin lan jendun guztintzako ez. Eta urtebete lehenautik, ja ministeritzak behatoki moduko batetik, horre kriston presio gontzien informe bat kaleratu zolako,
baina referentzia haiekin, sobrekoste horiek sartu gabe, linealen 70 zentimotik behera ezingo lukela esneik egon, baliokatek balore aukiko baldin bazon, zati kontu nuke behar du, linealen ordaintzen ez baldin bada, industria eta distribuzioa bere parte hartzen duela, gehi edo gutxigo, baina hartzen duela, eta gelditzen denetik ipatzen dela oinarrian. Orduan, 70 zentimoren beharko lukela. Osea, gabiltze, Jesusen burrukatan, 70ko zehorte iritsi ezinik. Eta dana, distribuzio kate eta berai esan dio, obsesio bat daukealako, zati esan, ez genen, gauza bada, igoerak 10-12 zentimoko golpen izan ezkeo, jendeai zatzen diola, baina datu bat zan, konsumitzaileek ez den pentsatu egin esaten ez, tori eta zuek asumitu behar dezu, observatori hortan bertan, 70 litro urteko eta pertsonako konsumo bat omen dauku esnena, batekoz beste noski. 70 litro. 10 zentimoko subida bat eta 7 eurotaz egizketan urteko eta pertsonako. 7 euro. Ni bete adibide berdina jartzait. Gasoio botatzen den aldiko, kotxen deposito betetzen duen aldiko, lau bat esan zuen bezala, hien Netflixa 12 euro ordaintzen da. Osea, ez dakit, gutzako azkenen da sektore bezala bizita zaige izketan eta azkenen konsumitzailean perspektiban ez da horren beste ez. Eta badugu ardura zalantzabarik kontu honetan. Bai, baina, ez da, badauku tendentzio bat baita aretana konsumitzaileen bizkar botatzeko ez eta hori ez da kuestioa. Esneen kasun, problematika bat da. Beste kasu batzutan, egon daiteke, askotan zenbait barazkikin, haragikin segun kalidade markan eta bueltan danenetan behin-ipein iruditzen zata batipat prezio asko distribuzioan markatzen ditu, distribuzio hemen daugun ertain haundi konsideratuko gendunak, konsumitzaileak ordaindu egiten du, eta orduan da galdera, behar den leku iriste alda. Orduan, ezin da ez dara simplifikatu, sektore ezberdinetan gertatzen dien gauzak, gauza bakar batekin, arazo bakar batekin, ez? Bakoitzak eduki beharko du bere eragiteko kapazitatea, eta iruditzen zaio beharko diela bai mekanismo legalak, behatokik, baina ez esateko bakarrik, gero aktuatzeko aukera emango duenak. Zati bestela, makrogranjak edo ez da gizar beharko ganja nahiko izteko, zati hemen sektore da makin bilakarakin behin-ipein, ez da manumen gelditu behar. Tira, adibide batzu mahai gaineratu ditugu, beste neurri batzu ere aldarrikatzen dituzue, aipatu egingo ditugu sikiera, prezio behatokiak jartzeko, produkzio katean ikuskaritzak egiteko, gertuko ekoizpen sareak indartzeko, distribuzio katean dauden desoreken aurrean erreakzionatzeko, ez dakit egoera hemen den bereziki larria edo Europako bestelako herrialdeetan ere egoera antzerakoa den. Ipar Euskal Herrian ere esate baterako ikusi ditugu, nekazariak protestak egiten. Bai. Hombre, egoera orokorra matizekin. Halegi, herrialde bakoitzak dauzke bere berezitasunek, konsumo ohiturak, merkatu antolatzeko ohiturak, eta abar, baina ekoizpen kostuekin eta gertatzen nahi dena, bai dela orokorra. Eta kontu neki behar dugu, urte damatzu mazkiula, politika batzukin, nekazaritza politika bateratu eta paka eta esaten zaien olako gauzak, ematen duen euro bateko ematen duen 10 eman dituztela, zati 8 aldiz saltzen da euro berdina. Eman da politika bat, ez dakit, ekoizpena eta nolabait elikadura buru jabetzan zentzu hortan lanik jajun gabe, azkenen gehiago eman zaio importantzia, bai, tema paisajistikok, ekoiztu, baina, jana izango da. Igual zaite izan Ego Ameriketatik, izan tratado internazionalak Europa mailan indienak, hoi hemengo sektorentzako izan da, bildurgarri ez, zuzenen gibelea sartzea ez, eta nahi deigarri jantzaitena da, inokatik gaizki izatu nahi gabe, baina uste Mondragoneko zehazala zuzendari nagusio edo esan ez, pixkat historikoki eman da, ekialdeen ekoiztu eta piezak eta gero honea ekarri eta pixkat gerturatzen eta bertan ekoizten hasi beharko gendukela ez. Ze pentsa eman zin, nik askotan erabilieten zea bada, refleksioako, pandemia garaiko zea hontan eta komuniko papera bukatu mentzan. Esaten zen ez, histeria puntu horrekin. Jende pentsatuko da, mugak izten baldin badia, transportea galditzen baldin bada, zer jan behar dugu. Jendea, uste, ahaztu egiten zaiula ez, eta berdine gertatzen da pixkat, lehen esaduna, estadu mailan eta beste leku askotan ere bai. Eta distribuzioko bai esan ginen. Ez da dela kontuatzen dien ez, azkenen da makien politika horrekin, eta azkenen da alkarrekiko dauzkan burrukoik eta prezio merkenen eukin nahi, eta baino bai, behar beti irabazi nahi dute, azkenean
el tejido produktibo esaten da, osea, ekoizleen sarea, baserritarrak, herri txikitako bizimodu desagertarazten nahi diela. Eta osea, orduan zer izan behar da? Zer jan behar da, kartoia edo... Tira, Garikoitz, bukatzen joan behar dugu, ez da egiten duzuen lehen protesta erronda, ez da aurretik ere izan dira bestelakoak, abuztuan esate baterako esnearen martxa, bestelakoak ere egin dituzue, orain aipatzen dugun moduan lurraldez lurralde egiten ari zareten protesta hauekin, hilaren 21 bukatuko duzue Bizkaian, eta gero zer? Bai, bueno, hori izan ziren, eta historiko izan da zerbait izan da, Ego Euskal Herri mailako nekazale erakunde guztik hitz egin gendun, ados jarri ginen, eta bakoitzak gero herrialde pixka hitz egin hasi ginen zer inote genezake, dana zentzu berdintxun, adostasun batetik abituta, eta horren, esan dezun bezala, hien 21 Bizkaian izango da hurrengoa. Ez da azkana izango. Esan behar dena da, eta pozgarri da, urratsak ikusten diela zentzu hortan. Zati, azkenen saltzen duen guztik, danak irudi hon bat eman nahi du konsumitzaileen aurren, danak baserritarren argazkien nahi du, eta gaina happy flower, ez? Hola esaten da bezala, oso pompoxok eta oso ez dakiz zer. Orduan, presio horren aurren ikusten ditugu urratsak eman dira baiaztien nahikoa. Eske, hitz egiten dio askotan eta telefono deiek, eske, 2 zentimo jo bar dugu ez da, jaia, eske, aurrekon esan dezun oiek bezala, ez? Oi hartzuna mobilizazio intzanen, eske, behan duzatuzte eta oso geldo zatuzte. Orduan, jarraitu beharko da. Zati, esan deun guztik, neurri guztik izango die beharrezko, ez da egongo soluzio errez bat problema komplejoa dan batentzako, eta horren seitu beharko dugu distribuzioakin noski, seitu beharko dugu administrazioekin, eta bakoitze bat tokatzen zaion ondarralea jarri dezala egoera baldatu da dinaz. Tira Garikoitz Nazabal, mila esker gurean izateagatik, egindako protesta horiek euren fruituak ematen jarraitzen duten. Mila esker. Eskerrik asko.